Disko berezia da, disko kontzeptuala da, zentsuraren ingurukoa. Bueno, lan handia suposatu du disko honek, dokumentazio lan handia, azken batean inditugulako 20. mendean zentsuratuak izan diren 10 kantu jaso, 10 kantu bildu ditugu, arrazoi politikoengatik, erlijiosoengatik, moraltasun kontuengatik edo arrazoi sozialengatik zentsuratuak izan zirenak bere garaian. Orduan ditugu 10 sailkatu eta gure moldaketak dire grabatu ditugunak. Aurreko diskoan parte hartu zuten izen batzuk errepikatu dire, izen berririn bat ere badaukagu, tartean adibidez, Garazi Esnaola, lehen ere gurekin aritua kontzertutan, baina aurreko diskoan berak etzun parte hartu eta oraingoan bai. Eta gero, kolaborazio berezia, ahots batzuk, Noa Egiguren, Lidia Insausti, nera naia ere Jokin Pinatxo aritu da kororen bat edo bertze grabatzen, Kepa Txoperenak olako soinu batzuk sartu ditu, eta olakoak guk egin dugu, eta guk grabatu genuen, berako Atala estudioan Inigo Irazokekin, eta bai, gure esku egon da dena. Ongi, egilarran, sekulako plaza polita da, hemen Durangon aritzia, eta aurten Plateruenan. Ongi joan da, azkenan ordu erdiko dosi txikia izaten denez, hasieratik egon behar duzu, ongi berotu eta teri dena ematera ordu erdi hortan, baina jende pixko bat bildu da baitere eta gustora. Orain aurtengoak egin ditugu, atzo bueltatu ginen Mallorcatik, Mallorcan egon gara hango euskaletxean bitartez eta olako bira txiki bat egiten, eta aurtengoak bukatu ditugu. Gero urtarrilan arrankatuko dugu 9an Lesakan, eta gero izanen ditugu, bertze data batzu ditugu finkatzeke, baina Errenderin, Pasai Donibanen, Askainen, baditugu olako batzuk negu da berri parterako, baina oraindik ez ditudanak guztiz zehaztu egunak eta.